Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, erroen adibide bat ikusiko dugu. Bideo honetan hurrengoa egin behar dugu. Adibide hauek ematen dizkigute eta simplifikatu egin beharko dugu. Adibidez, lehena, milaren erro hirua. Mila zer izango litzateke? Izango litzateke erro hirua eta hemen 10/3. Aurrekoan bideoan ikusti dizuenez, hemen atera egin laikez, hemen 3 dugunez, hemen 3 bai, berriz izango litzateke azken emaitza 10. Beraz, milaren erro hirukoitza 10 izango litzateke. 74. 74 zer da? 4/3. Erro hirua izango litzateke hau honekin. Aurreko adibidean bezala, 4/3 azken emaitza 4. Beraz, 74ren erro hirukoitza 4 izango litzateke. Hemen adibide oso simple bat. Bateren erro bostea. Beraz, denok dakigunez, bateren edozein erroa beti bat izango da. Hau adibidea oso simplea. Adibide honetan, aurreko bideoan esandakoa. Hemen ezebez ez duenean jartzen, esan gure dau, hemen 2 bat dugula. Beraz, 12 zer da, izango genuke erro 2, ez da beharrezkoa jartzea, parentesian jarriko dut zueko gurasteko ez dela beharrezkoa, 2/2 bider 3. 2/2 4, bider 3 12. Beraz, hemen ikusten duzuenez, hau 2 bat dauko, 2 honekin atera egin leike, baina 3 ez. Beraz, emaitza zer izango litzateke 2/3. 3 ez duenez, ez dagoenez karratura, ezin dugu atera. Hemen beste adibide oso simple bat. 0-den edozein erroa beti 0 izan bida. Adibide honen bezala, bateren edozein erro bat da, 0-den edozein erro 0 izango da beti. 25. 25 zer da? 5/2. Eta hemen 3. Ikusten dugunez, ezin dugu ezebez egin. Beraz, hau trampa da. 5/2 berdin 25. Erro hirukoitza ezin da ezebez egin. Beraz, holan utzi beharko genuke, hasieran moduan. 18 zer da? 3/2 izango litzateke 9, bider 2 18. Beraz, 3/2 9, bider 2 izango litzateke 18. Beraz, hemen adibide honetan bezala, kasu honetan alderantziz dugu, hemen 2 bat dugu eta orain alderantziz. Beraz, izango genuke 3/2 honekin atera egin leike, baino 2 ez. Beraz, emaitza zer izango litzateke 3/2. Ikusten duzuenez, alderantzizeko kasua da. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik. Eta goratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.